ateratzea etorriga, baina egongo ja zezenak ponik oain daudela, eta gero uste ateako bela basurdia. Zaztenetan, ez aldo bildurrek ematen? Piskat, baina lase gaude baingoz. Zer da animalitan gehiena gusten zezuna? Zezena, zegit emozioa korrikegon. Zezenak eta basurdea ustetateak autela eta oain ponikin da astokin da biltza montatu ala montatu. Nahi pila bat, animalizialako eta beti nahi maskota bat duki, baina arrein bat besteik ez ditut. Bueno, mantxozi joazten. Baina divertigarria. Guaizean. Zenek ate barro mendik uste, ateako zate? Ni ez dakit igual baian onduan egon. Nire ama ikaldatuko diot eta esatzen baiet, bale, atako naiz. Ni igual baian onduan igual. Eta pixkat aurret gertuatuko naiz. Hemen menditontorrean Euskal Lurren arte. Eske beldurre bateigun. Eta aurretik ibiltzate ponikin eta? Nik ez. Eta ezkizu animali gustatzen edo ze pasatzea? Bai, baina eske, pues... Kairun gustatzen. Gonakin egon da, bestela denazik induko nintzen. Baina ikusten nahi zate, ez? Zer iruditzen zaizu hau, ikuskizun hau? Una, solita. Urtero egotea eta, pues, orduan, festetan hona etorri, eta normalian montatu. Pues, barraketan ibili, dauden gauzak ikusi eta pues, festetan ibili. Ondo, baino nik engaizatera beldurra matei pixka bat. Nera nahi betzela, baino nera nahi atera. Nik nahi dut atera, baino nire anaiak ez dituzten. Hemen du. Ja, baina, behak ez dituzten, eta peligrosoa zezenakin, batzuk, eta bai, oso politxa. Goratiko beto ikustea, baina.